Euskadiko Erkidego Autonomoan adin guztientzako pertsonentzako hiriak eraikitzeko lan egiten jarri diren ia 40 udalerrietako bat gara. Helburu hau Getxoko legealdi planaren 47 ekintza adierazgarrien artean zehaztuta dago eta udalak zahartze aktiboari lotuta aurrera eramaten ari den estrategiaren barruan kokatzen da. Zerbitzuei, egiturei eta inguruei dagokionez Getxo egokia esan baitaiteke horretarako bere neurriagatik eta beren biztanleen piramidearen ezaugarrien gatik. Une honetan Getxok 80.000 biztanle inguru ditu eta horietatik 21% 60 urtetik gorakoak dira. 4.084 emakume eta 10.413 gizon hain zuzen. Aldi horretatik, orain arte abian jarritako jardueren eta zerbitzuen artean hurrengoak aipatu ditzakegu. Eusko Jaurlaritzaren mugiment ekimenean parte hartzea, ibiltzeko hitzorduak, erorketak, prebenitzeko tailerrak eta smartphoneen erabilerari buruzko saioak, pertsona nagusintzako bilbiden eta baliabideen folletoa eta abar. Beraz, gure asmoa ildo beretik jarraitzea izango litzateke.